inguruan aurkezpen txiki bat iten saiatuko naiz. Ni bili naizelako idazten, baina bueno, lehenik eta baina eskerrak eman nahi dizkiet ere liburua egiteko lan taldean ibili dian erketzeko kide eta kideoi guztiei. Baita ere elkarrizketetan parte hartu dutenei, ze liburua osatu dugu gutxienez 70 lagunen ahotsa jasota, inditugu 12-13 bat bilera, pixka bat erketzen 50 urte hauetako historia biltzeko. Eta bukatzeko eskerrak ere Juan Antonio Urbeltzi, bueno, etnografo eta folklorista euskaldun oso ezagun bat, behar indulako prologoa. Eta bueno, ba, prologoa egiten izan bitartean, bere emazte Marian Arregi ere gaixo zegon, azkenean eta Doluminez ba, ilintzan, eta ala ere behak tartea hartuzun erketzei ba, horri hori eskaintzeko, ez? Nik uste etorrek balioan jartzen dula ere behantzako erketz izan dena. Laburra azalduta liburuan zer dagoen, ba, liburu hontan azaltzen da erketz dantza taldean 50 urteko ibilbidea. Azpimarratu 50 urte hauetan ba, bilakaera ezagutzeaz gain taldearen bitxikeriak ere azaltzen diala liburuan, bai tare taldeak dantza berreskuratzeko egin duen lana, jantziak eskuz egiteko hartutako lana, herri-zerri dantzak ikastera joateko hartutako lana, eta hori guztia taldearen garrantzitsua izan denez, ba, lehen duga ere liburuan islatzen.